Etorkizunarekin guretzako nahiko esperientzia berazgarria izan da, batez ere bi alor nahiko berritzaileak izan ditulako, ez? Alde batetik, egonda beste proiektuekiko nolabaiteko ezagutza, elkar ezagutza eta elkar lanian aitzeko aukera, eta gero garrantzitsuena igual iruditzen zaidana dela, egondala unibertsitateko ikertzaileen laguntza eta lagun bide, ez? Horrek ere gauza nahiko berritzaileak edo guretzako behintzat eragin izan dituenak. Gure egitasmoa Plasma, Plaza Sortzaile Mugikorra du izena, eta bere asmoa da gure eskualdean auzolaneko kultura sustatu eta modu orokorrago batean izan gintzateke bakoitza edo pertsonaren gizartearekiko ardura kolektiboa jorratu.